Larun baten pirritx eta porrotx eta marimototxekin egon ginen, eta esan genien behaiek emandako arbola edo zuaitza hemen lizeon jarriko genduna. Gaur ez da behar, ikusten dezuen modun, baina hemendik aurrea eta batez ere udaran, den arten ureztatuko dugu. Asik, hemendik pasatzen zatenean gogoratu, bota jozue begirada bat, eta noiz behinka urare bota jozue, eta hola lortuko dugu denon arten, arbola handi bat aztea. Eta bain, jarriko diogu, plaka bat, deno gogoratzeko ze arbola dan. Azten danen, eta handi egiten danen, deno jakiteko zein dan pirritx, porrotx eta marimototxek eman ziguten ura.